Basekiate bai, proiektu oso poli bat egin nahi aizela, Natzerrira juteko, Japonia aldea. Nola hasiak hori, kontatu dugu pixkat historia hau. Bueno, han enpresario bat etorri da handikan, eta nahi zuen egin, han komplejo batian, nahi zuen egin Donostiko kale bat. Donostiko kale bat, alde zarra izango balitz bezala edo, eta, bueno, gurekin egon duzan, eta komentatu zigun, aratz bat han montatzeko. Osa, hemen Txina taun itean bezala, Barcelona. Vale. Eta, bueno, dijoa zazpi tabernakoa ere, dijoa ere Eurolakoa, aldezarrekoa, eta hiruak ingo bi izango dira taberna pintxona eta gurea jatetxea. Eta, bueno, hori izango beste gauz bat. Eta area junberra izi, jarri berko martxan, kiston... Ni eta nahiak, junbargea, bilo junbargea, tarteka aurreneko aldian ni jungo naiz, eta gero naia, espero jutea, zetik nik gaina gazkinak hartzea zeitzit bate gustatzen. Eta area juteko, bastakite hartu izan ditut, amai bat gazkin nola, baina zei gustatzen. Ez hau guztua, ez que momentu bat osatea ez zeizenean gora, que... Ja, hau etxo nire kontu, ja, hau etxo nire kontu, a berse gertatzen gen, ez da? Baina, bueno, zeskoik ez dakit esaten. Beti esaten jaten nian, jo, etorri zu galatzea, guazen egitea, beti baiezko esaten. Bagaituk bi.